Egun on denoi, eskerrik asko gure deiai erantzutagatik eta gaur honera etortzeagatik. Gaur gure prentsaurreko honen helburua, 2022ko errenta kanpaina eta ondare zergaren kanpainaren emaitzak eta gure baloraketa emateko helburuekin gatorkizue. Aurkeztearren, nire eskubitara Irunei hartu daukazue, Ogasuneko zuzendari nagusia, eta nire ezkerretara, Jolanda Dominguez, zerga kudeaketako zuzendari orde nagusia. Nik hasieran sarreratxo bat egingo dut, pixka bat testu inguru ekonomikoari buruz hitz egiteko eta kanpainaren emaitzari buruz hitz egiteko. Ondoren hitza Jartzen Andreak hartuko du, baita ere, datuen inguruko xehetasun gehiago emateko helburuarekin. Ondoren Dominguez Andreak hitza hartuko du gure zerbitzu karten helburuak eta emaitzak helarazteko zuei, eta azkenik, banearen ere bai, amaierako baloraketa bat egingo dut. Nire partetik hiru arlo aipatu nahiko nituzke, alde batetik zein izan den 2022ko testuinguru ekonomikoa, ondoren baita ere, 2022ko kanpaina honetaran gogoratu zein ezohiko neurri hartu genituen eta horietxeek aipatuko ditut, eta azkenik, kanpaina berari dagokion baloraketa bat. Testuinguru ekonomikoaren inguruan, 2022ko urtea, denok dakizunez, ziurgabetasunez, eta pixka bat testuinguru mugitua eduki dugu, eta momentu honetan daukagu ere bai, denok jakitun gara, Ukrainako gerraren ondorioak izan duen eragina inflazioetan, eta horren ondorioz baita ere, Europako Banku Zentralak hartu duten erabakiak interes tasen inguruan, eta horrek logikoki eragina egiten du egoera ekonomikoan eta baita ere pertsona fisikoen egoeran. Egia da 2022. Urteak barne produktu gordinak 4,3 hasi zela, Gipuzkoako enpresen salmentak 13,2 eta enplegua ere hobetu egin zen, langabezitasuneko 7tik bera geneukan garai hartan Gipuzkoan, Eustaten arabera, eta soldatak ere nabarmen gora egin zuten 6,5 inflazioaren goitik Gipuzkoa mailan behintzat. Beraz, ziurgabetasun testuinguru honetan, bai esan dezakegu, jarduera ekonomikoak sendo iraundi diola, eta gure enpresak eta gure jarduera ekonomikoak orokorrean urte ona izan dutela salmenta ikuspuntutik eta jarduera ikuspuntutik behintzat. Horren aurrean, denok dakizunez, lehengo urtean aurreratu genizkizuen neurri batzuk, eta neurriek aipatu egingo ditut, inflazioaren gorakadaren ondorioz, gogoratzen baldin bazarete, 2022ko 1,5ko deflaktazioa onartuta geneukan, eta lehengo urteko uztailean 1,4ko deflaktazio gehigarri bat onartu genuen, hau da 5,5koa, eta esate genuen deflaktazio horren taulak egokitzen zirela 2022ko irailaren batetik aurrera, efektu bat orduan ikusiko zela eta beste efektu bat kanpainan. Hori izan zen aurreneko neurri bat, bigarrena baita ere, 35.000 euro baino gutxiago dituzten sarrerei 200 euroko kenkari bat onartu zen, eta baita ere, jarduera ekonomikoari dagokionean, justifikatu gaeko gastuak, edo nolabait esateko, beraien forfaita edo gastuak sartu zitzakketenak, 10%tik 15% igo genituen orokorki autonomo eta jarduera ekonomiko guztiari, hau da, beraien presio fiskala jaitsiz, eta baita ere, bereziki lehenengo sektorean eta garraiolari dagokienez ere, gastu horiek ez justifikatzearren, baita ere beraien presio fiskala jaitsi egin genuen nabarmen lehengo urtean. Beraz, neurri hauen helburu nagusia izan zen, kontestu horretan, bai jarduera ekonomikoei eta bai pertsona fisikoei, hau da, zaurgarrienei, Ogasunen partetik eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren partetik, neurri zehatzak hartuz, benetan diru hori eta laguntza hori zuzenen iritsi zedin beraien poltsikoetara. Esan beharra dukagu, neurri guzti hauen inpaktu ekonomikoa, behin errenta kanpaina amaituta, 136,8 milioi eurokoa izan dela. Hau da, 136,8 milioi euro, jarduera ekonomiko eta pertsona fisikoen poltsikoetan bideratu dena, benetan, esan dudan bezala, laguntza eta zaurgarrienei laguntza bat ematearren. Testu ingurua hartutako neurriak, eta orain emaitzen momentua izango litzateke. Emaitzari dagokionean nik bi arlo nabarmenduko nituzke, arlo batetik arlo kualitatiboa eta bestetik kuantitatiboa. Arlo kualitatiboari dagokionean, gure partetik behintzat,
nik lehenik eta egin eskertza luzatuko nahiko nieke bai herritar, enpresari eta pertsona fisiko guztiei egin duten ekarpenagatik, eta errenta kanpaina honetan atzematen da baita ere 2022an esan dudan jarduera ekonomiko indartsu horren ondorio nabarmena, beraz eskertza herritar guztiei, eta baita ere nola ez, gure etxean 9 herri horietan dauzkagun 11 bulegoetan gure 200 profesionalen lanaren ondoriozko kanpaina, esan genezake, erabat normaltasunez joan dela gure kanpaina hau, eta baita ere, nire eskertza 200 etxeko 200 langile horiei. Esan dudan bezala, kanpaina normaltasunez joan da kualitatiboki, operatiboki gauzak normal joan dira, ez dugu eduki ez teknikoki eta ez aurrez aurreko arretan nabarmentzeko arazorik, alderantziz. Nik uste Dominguez Andreak aipatuko dituen bezala, karta zerbitzu hortan datuak ohikoa den bezala, datuak oso onak direla zentzu horretan, beraz, zoriondu taldea eta zoriondu herritarrak. Eta datuei dagokienean, pantailan dituzue, hor dauzkatzue pertsona fisikoen errentaren gaineko zergari dagozkion datuak, eta 2022ko kanpaina honetan, 334 milioi euro itzuli ditugu, eta 73,9 milioi euro jaso ditugu. Horrek esan nahi du, laugarren urtez jarraian, errentaren kanpaina positiboa izan dela 39,6 milioi eurotan, 35,5 milioi euro hobetuz aurreko urtearekiko. Beraz, hau izango litzateke, testu inguru ekonomikoa, hartutako neurriak eta kanpainaren emaitza, errentari dagokionean. Eta ondarearen zergan gure emaitza 79,7 milioi eurokoa izan da, aurreko urtean baino 1,1 milioi euro gehiago. Beraz, emaitza hauek argi islatzen dute, ziurgabetasun eta kontestu konplexu honetan, jarduera ekonomiko indartsu horrek eta langabezia tasa murrizpenak eta aitortzaile gehiago izatera ondorioz, Jartzanderak esplikatuko den bezala, gure emaitza ere hobetu egin dela zentzu horretan. Beraz, besterik gabe nire aldetik, Jartzanderari hitza emango diot. Kaixo, egunon. Orain pizka batzu bat aztertuko ditugu errenta kanpainaren datuak, ez? Eta aitorpen kopuruarekin hasiko gea. Aurten jaso ditugu 901.000 aitorpen eta pasaden urtean baino 12.000 aitorpen gehiago. Gure ustez igoera hau izan da lanetekinak jasotzen dituzten pertsonaen kopurua igo delako hemen Gipuzkoan. Dakizuen ez bezala, 3 modalitate daude aitorpenak aurkezteko, daukagu proposamenak, aurrez aurrekoa edo mekanizatua eta baita bide telematikoak edo zergabidea plataforma. Orduan, proposamenekin hasteko, goratuko dezue, aurten bidali egin ditugula ia 13.000 proposamen gehiago, batez ere, hobekuntzak egin ditugulako, eta horrek suposatu du, aurten proposamenen bidez, 7.500 aitorpen gehiago jasotzea. Aurrez aurreko arreta da, bai ogasunak eta bai herritarrek estima handian duten zerbitzua, kalitatezko zerbitzua eta baliabide propioekin ematen den zerbitzua da, eta aurten ia 71.000 aitorpen aurkeztu dira bide honetatik. Lehengo urtean baino ia 3.000 gehiago. Eta bide telematikoak bukatzeko, hauek, hemen ikusi dugu joera positiboa, hazkundearena, 3. urtez jarraian, eta interneten bidez aurten 105.000 aitorpen aurkeztu dira, pasaden den urtean, baina ia 2.000 aitorpen gehiago. Emaitzaren arabera, Jokinek aipatu du, ez? Baina, pizka bat errepasago egingo dugu berriro, eta emaitzaren arabera, 171 itzultzera aitorpenen, 171 itzultzera izan dira, guztira 334 milioi euro itzuli ditu ogasunak, eta bataz beste horrek esan nahi du itzuli ditugula zergadun bakoitzari 1.169 euro. Gainerako aitorpenak, hau da, 129 ordaintzera izan dira, guztira jaso ditugu 374 milioi hemen ogasunean, eta horrek esan nahi du, bataz beste, zergadun hauek ogasunari ordaindu dizkietela 3.227 euro.
Aurreko urtean izan genuen kanpainarekin alderatuta, itzultzeko zein ordaintzeko aitorpen kopurua igo da, eta baita bataz beste ordaindu edo itzuli egin dugun kopurua ere. Eta azkenik, kanpainaren saldoari dagokionez, Jokinek esan duen bezala, pasaden urteko emaitza hobetu dugu, eta pasaden urtean baloraketa positiboa egiten genuen, eta aurten orduan irakurketa nahi eta ez positiboa ere izan behar da. Ondarearen gaineko zergara pasatzen balin bagea, emaitza ona ere izan dugu, Jokinek aurreratu du jaso dugun emaitza, direla 79,7 milioi euro guztira, horrek hobetzen du 1,1 milioietan lehen urteko emaitza, eta aitorpen kopuruan esan dezakegu aitorpenak igo direla, guztira izan dira 8.753, eta bataz beste ondarearen gaineko zerga aitortu dutenek, ordaindu dituzte 7.972 euro. Emaitza hauek agerian uzten dute 2022 urtea ona izan dela arlo ekonomikoa, naiz eta burtsetan adibidez jaitsierak ikusi. Eta orain Yolanda Dominguezekin utziko zaituztet. Egunon, diputatuak aurreratu duen bezala normaltasuna izan da aurtengo kanpainaren ezaugarri nagusia, eta berriro ere taldearen ikuspegitik emaitza oso ona izan dela nabarmendu behar dugu. Datuek gure ustez hala adierazten dute, zeren adibidez 67.250 telefono dei jaso ditugu kanpainan, inoizko zifrarik altuena, eta hauetatik 173 bakarrik galdu dira, hau da, dei guztien 0,26 galdu egin dira. Bidali genituen 269.354 autolikidazio proposamenetatik 183,3 onartu egin dira, eta berrez aurkeztu egin dira, eta itzulketak egiteko garaian gure ustez baita ere bizkorribiligea, eta mekanizatuan aurkeztutakoak 1,3 egunetan egin dira itzulketak, proposamenetan egun bat 57 egunetan, eta interneten bidez 89,4 egunen azpitik eginda itzulketa. Beraz, beste behin ere, zorionak lan talde guztiari, eta eskerrik asko egin duten lanagatik, eta baita ere herritarrei esan, kanpaina guztian zehar erakutzen duten jarrera ona, eskertzen dela. Ondo. Nik amaitzeko datuak aintzat hartuta eta nola joan den kanpaina aintzat hartuta, 2022ko jarduera ekonomikoa indartsua izan da, eta horren isla da guk gaur hemen azaldu dizkizuegun datuak, bai azpimarratu nahiko genuke zein den gure ikuskera, gure bisioa. Azken finean guk argi daukagu teknologia ikuspuntutik punta-puntan egon behar degula, eta benetan 1,47 egunetan edo 1,47 egunetan dirua itzultzeko, edo dugitzen ditugun dei galeretan, arlo hortan punta-puntuak izan behar degula, eta teknologia ikuspuntutik egin behar diren inbertsioak egin behar degula, eta erraztu gure herritarrei eta jarduera ekonomikoa dutenei behaien bete behar fiskalak betetzeko. Beraz, teknologian argi eta garbi gure ikizfera, baina baita ere ikusi dezuenez, badauzkago 71.000 herritar aurrez aurreko arreta baloratzen dutenak, eta zentzurtan baita ere gure gertutasuna eta aukera bat ematen diguna gure profesionalen bitartez zerbitzu onbait eskaintzeko. Hor ere bai, izan ere gaur egunen gure herritarrak badaude oraindik ere baloratzen dutenak gertutasun hori eta benetan laguntza hori eskaintzeko aukera. Beraz, teknologia bai, baina baita ere gertuko eta aurrez aurreko arreta hori benetan zerbitzu on bat eskainiz, eta gure herritarrak ere lasai egon daitezen gure teknikari batek egiten dienean errenta. Testu ingurua aipatu den ziurgabetasunez beteta dago, egia da oraindik ere inflazioak bere eragina egiten ari duela, eta konsensuak izaten du horrengo hilabetetan ere jarraituko duela eragin horrekin. Nik guk zuhurtziaz kudeatzen saiatuko gara, erabatean guk konfiantza daukagu nenien, bai herritarrengan eta bai jarduera ekonomikoarengan jarraituko dutela indartsu eta benetan erabaki onak hartzen, baita ere eskatu nahiko genieke herritarrei eta jarduera ekonomikoei ere konfiantza eduki dezatela guregan diru bilketa honekin
kudeaketa zuhur bat eta kudeaketa egoki bat egingo dugulakoan. Eta baita ere, etorkizunera begira egon daitezkeen erronkei, iragenean egin dugun bezala, aldian aldiko neurriak hartzen joango garela egokia baldin bada, benetan ere, ondo identifikatuz zein diren beharrak eta zentzu hortan hartu beharko diren neurriak hartuko ditugula. Beraz, konfiantza etorkizunari begira, baikortasuna eta konfiantza, elkarreganako konfiantza hori, eta 2022 gogorra pasa dugu, ondo pasada momentuz, eta etorkizunan ere gu ere preste egongo garela hartu behar diren neurriak hartzeko. Orain iruditzen bazaizue, erderaz egingo dut aipamen txiki bat kanpainaren inguruan, prentsaurreko guztia euskaraz egin bai dugu. Pixka bat horre hiru arlotan, como decía al principio en euskera, pues principalmente tres ámbitos: contexto económico, medidas adoptadas y resultado de la campaña, ¿no? El contexto económico, pues el 2022 evidentemente ha sufrido las consecuencias de la guerra de Ucrania, con un efecto claro en la inflación, y consecuentemente también los bancos centrales a nivel mundial pues han adoptado decisiones de subida de tipos de interés para intentar aplacar la inflación y llevarlo a ese objetivo del 2% en el caso de Europa, por ejemplo, ¿no? Pues eso efectivamente crea incertidumbre y tensiona tanto a las personas físicas como a las personas jurídicas en su actividad, tanto en inversiones como en las decisiones de compra. Pero no es menos cierto que los datos macroeconómicos, por lo menos en Guipúzcoa, la tasa de paro estaba por debajo del 7% a finales del 2022. Las ventas de las empresas aumentaron un 13,2%, lo que constituye un récord histórico el agregado de ventas de nuestra actividad económica. Y pues también los sueldos y salarios pues aumentaron un 6,5% en Guipúzcoa. Es el territorio que más han aumentado los sueldos y salarios a nivel estatal, según los datos del Banco de España. Por lo tanto, pues efectivamente aquí ha habido una correlación, porque creo recordar que la inflación en Euskadi se sitúa en el 5,7%. Por lo tanto, pues aquellos convenios pactados y cerrados, los sueldos subieron de manera significativa acorde con el contexto económico. Por lo tanto, datos macroeconómicos de incertidumbre, pero efectivamente datos buenos y por lo menos que reflejan actividad. Veremos qué efecto tienen los márgenes. Decíamos anteriormente, ahora estamos inmersos en plena campaña de sociedad también, y pues a final de este mes veremos, ¿no?, ese incremento de sueldos, ese incremento de actividad. Pues al final qué reflejo ha tenido lo que son los márgenes de las empresas que tenemos en el territorio. Como segundo apartado, recordar un poco las medidas que adoptamos el año pasado. A finales del 2021, en el Consejo Vasco de Finanzas, los tres territorios históricos adoptamos la decisión de deflactar un 1,5% las tarifas de renta y viendo la situación, porque si recordamos el pico del año pasado de la inflación fue en junio precisamente, pues nosotros en julio adoptamos la decisión de incrementar otros 4 puntos porcentuales la deflactación de las tarifas, sumándola al 5,5% con efectos 1 de septiembre. Luego parte se reflejó el año pasado y la mayor parte se refleja en esta campaña de la renta. También tomamos la decisión de incorporar o aprobar una deducción extraordinaria de 200 euros para aquellas rentas inferiores a 35.000 euros. Y luego, pues efectivamente las actividades económicas, aquellos forfaites, ¿no?, aquellos gastos de difícil justificación, en el que estaban en el 10%, se montaron al 15%, y también otros dos sectores que sufrieron intensamente la subida de los precios del carburante y la inflación, como son los transportistas y también el primer sector. Pues evidentemente bajamos la presión fiscal el año pasado para intentar paliar, ¿no?, todos estos objetivos, todas estas medidas, con el foco claro en apoyar e intentar mitigar en la parte que nos corresponde, una parte por lo menos por parte de la Diputación Foral de Guipúzcoa, de las haciendas forales, tanto pues aquellas personas físicas o aquellas empresas que más pudieran estar sufriendo los efectos de la crisis de Ucrania. Y una vez analizado el contexto general y también las medidas adoptadas, pues el resultado de la campaña, ¿no? Cualitativamente, nosotros estamos muy satisfechos por cómo ha evolucionado la campaña. Siempre nuestra preocupación es que tanto tecnológicamente como la actividad presencial que tenemos todo transcurra con normalidad. Hemos respondido de una manera satisfactoria. Los datos que ha mencionado la señora Domínguez de las llamadas perdidas, las propuestas que se han aceptado también por Serga Videa y la atención presencial que hemos tenido, pues yo creo que nos llenan de satisfacción y de orgullo también personalmente. Y yo ahí sí quería agradecer tanto a los 200 profesionales que tenemos en la casa, como a todos los ciudadanos y ciudadanas, y a empresas y empresarios y actividad económica, pues la aportación que han realizado para que esta campaña discurra con total normalidad. Cuantitativamente, pues ya lo hemos mencionado, cuantitativamente en el ejercicio, en la campaña del 2022, pues hemos tenido unos ingresos de 333
373 millones de euros hemos ingresado y 334 millones de euros es lo que hemos devuelto. Por lo tanto, el saldo es positivo de 39,4 millones de euros, con un aumento de 35,5 millones desde el año pasado. Por cuarta campaña consecutiva, pues hemos tenido saldos positivos y, bueno, en nuestra opinión, pues es reflejo de la actividad económica importante que ha habido en el 2022. A partir de ahí, bueno, pues el mensaje debería de ser de, bueno, todavía estamos en un contexto de incertidumbre. La prudencia debe ser nuestro principal vector de gestión y, bueno, evidentemente nosotros tenemos muchísima confianza tanto en las personas físicas, actividades económicas y empresas de que efectivamente serán capaces de afrontar con éxito los retos que puedan venir en los próximos meses, años, y en ese sentido, bueno, pues nosotros también trataremos dentro de nuestras posibilidades pues intentar adaptar y adoptar las medidas que correspondan para intentar paliar los efectos que pudieran venir de cara al futuro, bueno, pues evidentemente circunscribiendo a aquellos sectores que más puedan sufrir. Por lo tanto, bueno, pues por nuestra parte queremos dar cierta luz de optimismo, a pesar de la incertidumbre. El 2022 ha transcurrido de una manera positiva y bueno, y a partir de ahí confianza mutua y optimismo para lo que nos pueda venir de cara a los próximos meses y nuestra predisposición a adaptarnos y adoptar las medidas que correspondan de cara al futuro. Besterik gabe, iruditu zaitzuen galderen txanda, iniciamos el turno de preguntas y a partir de ahí intentaremos contestar de la mejor manera posible. Eskerrik asko. Sí, perdón. Quería preguntar, ya una vez constituidas las diputaciones, si tienen previsto abordar la reforma fiscal este año. En el primer trimestre de este año suscribimos un acuerdo entre los dos partidos políticos que en estos momentos estamos gobernando las 3 diputaciones forales y efectivamente, bueno, pues es un trabajo que ya, una vez constituidos y conocernos los grupos también, porque hay algún cambio en alguna diputación respecto a los equipos que van a llevar este tema, bueno, pues efectivamente es un tema que vamos a empezar a trabajar y valorar tal y como se anunció públicamente hace 4 meses. Bueno, beste galderirik ez baldin badago, eskerrik asko zuen arretagatik eta beste bat arte, eguna pasa.